Zuzia da adimendua, bai. Baina uharte batetan ematen zaigu, gau minean eta itsasoa igaro behar da, hartaz lehorrean baliatzeko. Eta itzalez dakigun, jauzi egin behar da aurrenik, nahi eta ez, zuzia eskuan. Sekulako jauzia, ala jaina. Egiari buruz, benetako aukeramenik ez du gizonak. Ezin daiteke osotora aukera, ez gara gai. Inguruko itsasoaz beste aldera beldurrik gabe eta igeritzen pasatzeko, zutzar gartxu bat beharko genuke itzalez zedin, eta zuzi bat besterik ez daukagu. Makurtu egin behar burua. Ez daukagu egiara iristerik, jauzi baten bidez abiaturik baizik. Eta gu, geu, ez gara gauza beharrezko jauzia emateko. Nor deituko? Gainera, hala predikatzeagatik ere, ez da egia gizonak gehienik irrikatzen duena, zoriona baizik. Honetarako bide bat da egia, ez jomuga. Zalantzarik gabe, biziagoa da zorionegarria egia mina baino. Nork uka diezadake hau. Baina tinkatuz eta geldiaraziz lan egiten du adimenduak. Bizia ulertzeko gai ez da, eta hila nahiago du, aisago darabilelako. Hildakoa maite du ulermenak, zioen Unamunok. Bere izanaz, baztertzen du emozioa, hau aztertzen ez dakielako. Eta emozioa baztertu ondoren, ukatu egiten du urrenik bere axola, eta azkenik, emozioaren izatea bera ukatzen du. Eta honek garrantziarik ez duelako, gure flakia aitortzen ez dugulako baizik.